Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongi etorri bigarren kafera. Hau da ajea, hau da nekea eta hau da ilusioa. Badakizue, bigarren kafea Tolosatik egiten dugula eta gaurkoa eguna handia dela. Astelenita, hau da inauterietako astelena. Handia atzokoa izan zen, zaldunita. Igandea da lehen mozorro eguna Tolosan, baina tira larun batean ere inauteriak ospatu zituzen beste herri eta hiri askotan, eta aste batzuk diraia da Nafarroan ioteak ospatu zituztela. Gaur mozorrotzeko inspirazioa falta bazaizude, azken hilabetetako egunkariak begiratu eta adibideak ez zaizkizue faltako. Zunbillako Red Bulleko gizontxoriak eta dinosauroen Zunbilla Park, Leitzako Eston amaikako parodia, Laboa, Lertxundia etxarteta iriondorekin. Izan den gude gurpi urte asko dizkiagu alkarren albolanea. Gaur Tolosan umen eguna izango da, isialdi taldeetako gaztetxoak hilabeteak pasa dituzten mozorroak prestatzen eta are garrantzitsuagoa da. Dantzak ikasten ere aritu direla. Guk gure eguneroko koreografiarekin bezala, hala ere etxeko txikien eguna izan arren helduak ere mozorrotu egin beharko zarete, Osan deneko, ederki ikasi duzu. Zizurukilkoa izan da pentsatzen dut melokotoi mozorroa prest edukiko duzula, baina entzulentzako egia da, melokotoia da zizurukilko maskota, ezta? Bueno, erekorentzat aproposa da melokotoi mozorroa, baina, entzulentzako beste ideia sorta bat ere prestatu dugu, Irudimen falta, ez da dila itzakia izan. Guk efemeridei begira jarri eta bertan topatu dugu inspirazioa. Hona hemen lehenengoa. Alkandora berdea, bizarra, kapela, eskuetan purua eta Kubako bandera. Nor naiz? Hombre. Fidel Castro jauna, bai, 1959ko otsailaren 16an, hau da gaurko egunez, Habanako presidentaren jauregian, Fidel Castrok Kubako gobernu iraultzaieko lehen ministro kargu hartu zuen, eta hauxe esan zuen. Nere bizitzan egin behar izan ditudan lan guztietatik, ez dut uste izan dudanik hau bezain zaila denik. Oztopo ezain entregatua egon denik, aurrera egiteko hain gogorra denik, zailtasun guztien jakitun bainaiz, oztopo guztien jakitun bainaiz. Aprendimos a quererte desde la histórica altura donde el sol de tu bravura le puso cerco a la muerte. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Mozorrotzea omenaldi gisa balio duelako, nik bufanda luze bat jarriko nuke eta eskuetan liburu bat dudala Mildred Harnak idazleaz mozorrotuko nitzake. 1943ko otsailaren 16an Mildred Harnak estatu batuarrari burua moztu zioten Hitlerren agindu zuzenez 40 urte besterik ez zituela. Idazlea eta literaturako irakaslea gaztetan joan zen Berlinera bizitzera, bere senarrarekin. Senar emazteek erresistentziaren erakunde bat sortu zuten newsletter antinazi klandestino bat argitaratzen zuena, eta hiriko biztanle juduei babesa ematen zien. 1943ko urtarria zen, Mildredek ia urtebete zeraman Alemaniako kartzela batean, eta tuberkulosiak jota zegoen. Nazien auzitegi militar batek exekuzio agindu bat eman zuen, kondena gillotina besterik ez. Familiak estatu batuetan ez zekien ezer.
Juan Carlos Espainiako errege emeritoaz mozortzea aukera bada, edo debekatua dago eta kartzelana eramango nate? Ba ez dakit, duela 5 urte atxilotu zuten Pablo Hasél. Juan Carlos lehenengoa erregearen aurka rapa besti bat egiteatik, koroari irain egitea eta terrorismoa goratzea egotzita, espetxeratu zuten. Eta beste zigor bat gehituta, 6 urte eta 2 hilabeteko espetxe zigorra ezarri zioten. Bezperan hainbat gazte batu zitzaizkion Haséli bere burua komisarian aurkezteko epea amaituta abiatu zuen itxialdian, eta herri arresia osatu zuten atxiloketa ekiditeko. Ondorengo egunetan, istilu handiak izan ziren herrialde katalanetan eta Espainiako estatuko hiri ugaritan. En cierta manera, hacer del silencio cobarde palabras verdaderas. Todos los metrosexuales nos quisieran sionismo, pero yo no tengo un pelo, ni un pelo de tontísimo. Vimos rejas de mentes que cerraron. No sirven medias tintas, hay que escribir con descaro. Quieren que el hip hop sea machismo y materialismo. Anda y que vayan a hacer pueblos jodidos pijos. Prevenido ser intoxicado por el FMI. Un anarquista era de un útero, punkis mendigando speed. No importa si la radio no me pone, porque despierto inquietudes revolucionarias en más de un joven. Chavales que ven más allá de la play, son el futuro que hará picar al próximo rey. Los están manipulando y lo pagarán caro. Quieren mi último aliento y... Tira, hau ez da mozorrotzeko ez da txantxetako gaia, baina aipatu egin behar dugu nahita ez. 45 urte betetzen dira, 1981 otsailaren 16an, sekretuan Jose Arregiren gorpua Illobitik atera eta torturaren froga bilakatuko ziren argazkiak egin zizkiotenetik. Madrilgo segurtasun zuzendaritza nagusian 9 egunez torturatu zuten Arregi hil zuten arte. Tortura hien ahozko testigantza ugari bazeuden ere, baita Karabantxeleko presoek idatzitako lekukotza ere, Espainiako poliziak dena ukatu zuen. Juan Cruz Unzurruntzaga eta Vicente Amestoik zenbait lagunekin batera gorpua hilerriko areto batera eraman eta gorpu zaurituari argazkiak egin zizkioten. Oso latza izan da liburuak ederki kontatzen ditu gertakari gogor hori eta ondorioak. Demokraziaren alde buru bero, baina hemen ez da inoiz torturatu kontuz gero. Beldurrik ez izan kontra esanei. Demokraziaren alde burubero, baina hemen ez da inoiz torturatu kontuz gero, dio abesti honetan Javier Muguruzak. Egia esan gertakari bakoitzarentzat abestia propos du abeslariak. Bai. Tira, errepaso ederra egin diogu hemerotokari, baina saio bat egin behar dugu eta gero parrandara joan beharra. Parrandarako gogo zaude oraindik? Orain txez, baina mendi pixkatera bai. Nik atzo gauean, Janus Lesterren kontzertuan ikusi zintudanean, pentsatzen nuen, gaur ez zinela estudiora azalduko. Arriskutsuak dira inauteriak, Ondo trebatutakoak gara, Ontzi bikingo baino hol gehiago dituzuzuk, esan zidan behin lagun batek. Ala. Galdu aurretik, hilarte dantzan. Ez da gita dinagatik esaten zidan edo bestela baina, tira. Hilarte dantzan, burua, galdu aurretik. Arrisko aipatu duzugo Juri eta esango nuke festak arriskutsuak bereziki emakumeentzako direla. Farapi kooperatibarekin hitz egingo dugu gaur jai berdinzaleen alde urte hauetan egin duten eta egiten ari diren lanaz hitz egiteko. Bai, baina dena ez da festa izango, zinemareto batean ere goxo egongo ginake. Ekain albite zinema zuzendariarekin egongo gara, Donostia Zinemaldiaren, Tabakaleraren eta Elias Kerejeta Zine Eskolaren ikusmira berriak egonaldirako hautatu dute bere proiektua. Albite EQZeko ikasle ohia da eta bere banakako lehen film luzerako gauean igarotzen den road movie espektral bat proposatzen du. Bi txatarbiltzaile georgiar dira protagonistak, Lemoizeko zentral nuklearretik beren jaioterrira bidaiatzen dutenak. Eta trenbide museoaz ere hitz egiteko tarte hartuko dugu, ez? Bai, eta Martin Barandai ere badator, ez da neko? Bai, hori da. Arabako erreginak erakusketa hitz egingo dugu. Gauza asko hurrengo 2 orduetan gu eta gure ajeak behar bezala kudeatzeko entzulio. Kotxaiak 16 ditu gaur eta asteleen ita da. Ongitorri guzti, bigarren kafera naiz irratian zarete gora inauteriak, tolosakoak edo beste donongoak ere.
Zuekin entzuleo Keneko Iturbe Otamendi egunon. Egunon, bai. Altzaburua ostuna etortzen bare. Oiuri ez eizarandia egunon. Egunon. Altzaburua ostuna etorringo alatazkenen. Pixkatola ajea, Bizkat biharamuna, bizkat... Biharamuna ez, biharamona zaudezu inda, amona. Amona bai, amona naiz. Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Elurbide. Bigarren kafeak 1129 du entzuleok, hemen 3 urrengo 2 orduak zuekin igarotzeko asmotan, otsaiak 16 eta dagoeneko goizeko 10 eta laurden atzean utzita, asteko moduan ere, bagara ongitorri guztioi, naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Entzuleok maite duten tartearekin abiatu beharko dugu. Gaurkoan baitut maite dutak eta maite dut ezak eta denetari daukat. Baina, eneko, zein da zure maite duta? Bueno, nik lehenik eta behin argitu nahi dut, sarreran trabatu nahi zenean gauza bat sartu zaitela begian, Ez dala izan atzoko... Gizu nola kantatzen duen Iker Laurobak, ez da? Nola kantatzen du? Aitzakiari gezurra dario, olago zerbait. Bueno, melodia... Melodia nik beti asmatu egiten ditut. Bai, bueno. Baina letra hori da bai. Bai, nere maite duta. Duela aste pare bat edo bi, aste pare bat. Aste bat edo bi. Bai, aste pare bat edo aste bi. Aste pare bat, bai. Oso ondo. Joan nintzen... Horain ere begien sartu zaio zerbait enek. Bai, hori da, zerbait sartu zaio. Gaiztoa. Joan nintzen... vinilo eta disko denda batera, eta maite dut erostera joaten zarenean horrelako tokietara dendariak berak kontatzen dizula bira nik disko honekin historia hau dakat edo niretzako disko hau berezia da honengatik edo honengatik eta gustatzen zait disko bat erostera zoazenen edo beste zer gauza baita liburu bat izan daiteke pelikula bat edo nahi dezuna erostera zoazenen, dendariarekin elkarbanatzea, bizipen pertsonalak eta sentimendu pertsonalak, agian obra horrek sentiarazi ditzazkenak guregan. Zesakona. Bai, egia esan, niri ez zaite zer begien sartu nio kostatzen ari zaite, hau prozesatzea, baina tira, ondo, sakontasunean lagun esango dugu, eta bien bitartean, pixkat dena inauterik giroa izan ez dadin, nola gezurrari aitzakia darion aipatu dugun, Iker Laurobaren udaberria ere, ekarriko dugu gaur gurera, egia esan udaberriak gero eta gertuago ikusten da, Bai. Lau aste txogeratzen zezion eguari, ez?
Eskas. Zepozik jartzen zaren zu eguna luzatzen doan inean eta zenbatzen joaten zara gaur egunari zenbat minutu irabazi dizkiodan eta horrelako. Bai. Buah, pentsa, Gabon giroan hori bereziki egiten nuen, 24tik urtarriaren 6ra edo ez, pixkate Gabon gauetik errege egunera, uste dut 18 minutu luzatu zela. Edo 12, ez naiz batzen baina horne bilen egunero begiratzen da gaur beste minutu terdita bita. Gauza polita da. Eta dagoeneko egunak argitu du, luzatu du desente. Bueno, pentsa, ordu aldatzeko hilabete pasatxo geratuko da. Bai, martxoak 29. Zoragarri. Ja, Zagide? beste urte bat gaindituta entzuleok. Buruz ari naiz, Uf, nik ez dut inoiz ikasiko. Beti kosta egiten zait ordu aldaketaren kontu hau, beti sorpresa zadarrapatzen hau iristen denen. Nik esaten dut, ze justo pasaren astean kuadriakoekin izin genu. Horregatik diot. Hemen nabil ni begira, baina bai, martxoaren 29. Ba hori. Oso ondo. Orduan goizek ordubietan 3 izango dira. Bueno, utzi kontu hori, Ba, nere maite duta, pixkat beti ere txarren ari ona topatu behar zaiolako. Atzok igande izan zen azken urteetako igandetatik ezberdina. Ze azken urteetan, garai batean karrozarekin, kuadriarekin, eta beste hainbat urteotan karrozarekin, baina hainbat lagunekin zuzeneko musika egiten atera gara inauterietan, hainbat show ezberdin, baina beti pixkat aitzakia 8, 9, 10 musikari holtza gainean, eta pixkat inauteriari ere askotan faltan botatzen diogun zuzeneko eta egiazkoago gauzak egite aldera, eta bueno, gure bidea hori izan delako, musikan aritzen garelako lagun asko, eta elkartzen gara, eta gero musikariak ez direnak eta ere bai. Baina bata gaixo bestea bajan, besteak ezin, besteak auta beste, horten erabaki genuen, pasatxan egingo genuen, eta torren urtean osatuko dugula. Eta pena puntu bat ematen dit, baina eraberean igandea beste modu batera gozatzeko aukerare eman zidan. Ikusteko, inauterian egoteko, ze bestela egon bazaude, baina zaude zurean. Bueno, badakit jendeak faltan bota gaituela pixka bat, ze jende asko esan dit, ez pena, ez zaretela atera, eta bar. Bueno, poste naiz, faltan bota gaituzte, neurri batean, baina tira. Nik beste modu batera gozatu dut, beraz, ona eta txarra pixket pareko. Eta ona eta txarraren dantza horretan ilusia egiten dit, Imanol González Gurrutxaga lankidearen anai film labur berrian, nire saxoa Nubaierkeko kaleetan ikustea, Aitor Martínez jaiegunen eskutan, baina bidai hartan ere saxofoia izorratu egin zuten. Eta duela 2 aste ekarri zidaten bueltan lutierrak ez saxofoian aiz instrumentuen konpontzaileak beste izen bat izaten du, konpontzailea baleko, bai. Eta tira, gaur txaranga eguna dugu hemen, eta pixkat Espainia uste baino gutxiago egin da, atera beharko dut, baina, bueno, behintzat instrumentua berreskuratuta, eta, bueno, aitzaki ere badaukat, momenturen batean desafinatzen badut, Imanolek nire saxoa utzi zuen Nueva Yorketik bueltan korto bat filmatzen eta auta beste, eta, bueno, horrekin ere izango dugu katxondio pixka bat, eta, txarren ari honena ere hortxe pare-parean jarri hartzaiola. Erantzun gabe zure mezu isiak Irentxiz egierrukior tagezur borobilak Eta zure maite duta, Juri? Nire maite duta da, jendea mozorrotzen denean, urtean gertatu den zerbaitetik abiatuta. Hau da. Tarte hau erabiliko dut nire gorrotoa edatzeko eta zuen belarrietara irits dadin. Gorrotu ditut bakero, cowboy mozorroak, estatu batuetako animatzaile eta quarterback mozorroak. Gorroto ditut eskimal mozorroak. Hau da, eskimalak zergatik? Mozorroa, hau da, ez daukat ezer, cowboy baten kontra ez daukat ezer, eskimal baten kontra ez daukat ezer, kontua da, mozorroiek direla edozein urtetan, edozein herritan erabili daitezken mozorroak. Baina zuk orduan ez dizu maite cowboy jantzi hori, ze abestia jartzen dute gainera. Mi pobre corazón, estás pegando justo, entiéndelo.
atzpotolo hemen bakeroan sartuta, taka dantzan, Sikiera dantza egingo balute. Sikiera. Entzuna Egunon Euskal Herria! Kontua da, niri gehien gustatzen zaidana, inauteriak iristen direnean, dela ikustea, jendearen irudimena, ez? Eta zu joatea, bazar batera eta erostea, buzo gorri bat eta ateratzea, el juego del calamar telesaiaz, ez zait oso originala iruditzen. Eta hori, behin eta berriz esango dut, eta batzuk aserretu egingo dira nerekin, baina ala pentsatzen dut. Niri gustatzen zait, adibidez ikusi nituen atzo, Lubreko lapurreta. Aurten gertatu, pasaden urtean gertatu zen zerbait, hartu duzu hori eta moldatu duzu eta atera zara bagian Bilboko Guggenheimeko lapurreta, ez? Baina Lubrekoa eizpide hartuta. Edo ateratzen zara, ez dakit, Lukas Egibar joango dela Joko Olimpikoetara eta Lukas eskiatzei ez mozorrotu zara, baina ez dakit Lukasei keinu bat eginez, nolabait, hau da, jendeak hartzen duenean urteko gertakari bat, eta aprobetxatzen duenean, gertakari horretaz mozorrotzeko edo behintzat buelta pare bat ematen dizkiotenean, ez? Hori asko gustatzen zait. Eta beti aste naiz paseatzen herritik inauterietan igandean, dela mozorrotzeko egun handia Tolosan, pentsatzen dut, ze ona, eta batzutan pentsatzen dut, ze pena, ez zaidala niri bururatu, hau ze, eske, super ona da. Edo, hori ez, adibidez egon zen urte batean, nahiko birala egintzen, Tolosako kuadrille bat aterazela, gizon bat aterazen Rajoy futin egiten, eta atzetik bizkarzainak, eta horrek sekulako grazia egin zidan, ze urte horretan, Rajoyen bideoak futin egiten, oso ospetsuak egin ziren, eta gainera atera ziren, esango nuke, aste egun, ez, ostiralme edo horrelako egun tonto batean, eta gero berriro, ez? Hori ez dakit. Zerbait, nik gogoan dut. Hori ez dakit. Ez akaso egun borobiletan zen, egun handietan zen. Baina gaina oso modu pasiboan, edozein kaletatik pasatzen ziren, eta pasa besterik ez zuten egiten. Alegia, showa zen, hain naturalista, hain... Rajoyren bideo mitiko hien parekoa. Joan, tarteka kaso egiten zuen, segura guztiak atzetik, eta bazi joan beste plaza batera, eta beste plaza batera, eta beste plaza batera. Etzen besterik, eta aldi berean dena zen, oso polita. Hori, eta horrelako gustatzen zaizkit, ikusi nuen atzo, mozorro bat, ez da oso euskalduna, ezagure girokoa, baino grazia egin zidan, eta bada garaikidea, ikusi nituen Gabriel Rufián eta Bito Kiles eta mozorrotuta bikote bat, eta pentsatu nan, bida eske, haguna da, zergatik, 2008ko inauterietan, mozorro honek ez du, eluke balio, ez? Ez da existitzen, eta hemendik urte batzuetara ere agian ez du zentzurik edukiko, hau da, jarri diozu irudimena, egin duzu parodia bat, eta etzara joan Amazon.comera eta jarri duzu disfraz pirata, eta jazta. Beraz horixe. Hementxe Eroetxe Txarangak jota baila negra. Alaxe deitzen zaio, baina hitzak euskeratu zituen. Urtean gurean izan genuen Xabier Telleria, eta hark kontatu zigun nola, duela urte batzuk erabaki zuten kantu honi letra euskeratu behar zitzaiola, eta abesten dugu euskeraz eta gogoz askotan, eta hor txizaten da batzutan borroka gaztetxoekin, baina gero eta gehiago topatzen da euskeraz kantatzeko aukera. Eta hemen diskoan, bi hizkuntzetan grabatuta dago, baina gu bigarren buelta horri helduko diogu. Abesti hau da, Zetak, ETS, Sune, Izaro, eta guztien gainetik inauteritan egon daiteken abesti bat. Txarangak hau jotzea da, gaur goizeko ordu txikitan ere, egongo da gazte kuadria bat eskatzen txarangi jotzeko baila negra. Da hit mundial bat.
Hit. Baina entzuleo gu gaurko lehen gonbidatuak ere aurkeztu behar dizkizuegu eta beraz, tira ba, gero jarriko dugu berriz ere, entzun dezazuen aipatzen ari garen kantu hau. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ariketa interesgarria iruditzen zait, edozein herriko festen argazki zaharrak ikustea. Balio du eraikinak nola aldatu diren ikusteko, aforo eta segurtasun arauetan ze desberdintasun dauden ikusteko, metro kuadroko zenbat bibote zegoen ikusteko, herriko zein eremutan egiten zen festa ikusteko, eta Tolosaren kasuan, urte bakoitzean ze mozorro izan den errepikakorrena identifikatzeko. Baina bereziki baliagarria da, festan nor ez den egon ikusteko. Ikusten ditut inauterietako argazki zaharrak eta han ikusten ditut gizon kuadriak mozorrotuta. Eta pentsatzen dut, nork josten zituen mozorro horiek? Nork zaintzen ditu umeak, gizon hori txarangarekin goizeko 6ak arte kalean dabilen bitartean? Nor ari da, etxean bazkaria egiten festa eta festartean zerbait duina jan alizateko? Eta orduan pentsatzen dut ari naizela orain ere lan erreproduktiboan pentsatzen eta galderak aldatzen ditut. Non daude dantzan ari diren emakumeak? Non daude festak plazerretik bizitzen ari diren emakumeak? Non daude emakume bihurriak? Eskutik eluta, bularrak agerian zituen tanizearo izututa. Gaur aterako ditugun eta etorkizunean ikusiko ditugun festen argazkiak berdintzalegoak izateko lanean ari da Farapi kooperatiba. Urteak daramatzate jaiak benetan feministak izan daitezen, begiradak zabaltzen, erreferenteak topatzen edo aspektu simbolikoak lantzen. Eta festa giroan gaudenez, Araitz Rodriguez gonbidatu dugu gurera gai honen inguruan aritzeko, egunon, Araitz? Egunon. Gustatzen zaizkizu gure mozorroak, Araitz? Bueno. Bai, ikusi zaituzte oso gaian sartu. Mozorro deitzea askotxo igual, baina tira, behintzat badago intentzio bat, ez? Hoi da. A ber, pixkat seriotasunetik. Gero mozorrotuko gara beharran bezala. Baina, pixka bat ies egiteko seriotasunari. Bueno, Araitz, lehenik eta behin egin behar dizudan galdera da, zergatik diren festak hain garrantzitsuak agian hortik hasi beharko genuke ulertzeko zergatik festetan ere lanketak egitea beharrezkoa den. Ze oraindik egongo da nor edo nor lotzen duena festa tontakeriarekin, baina festak badira sozialki oso garrantzitsuak. Bai, garrantzi gabe sozialki eta kulturalki ere. Jaiak nolabait gure ondarea dira, gure ondarea dira. Ondare inmateriala deitzen zaiona, baina garen hori adierazten digun ekintzetako bat, orduan festak oso importanteak dira, ze garena, izan garena eta izango garena adierazten dugulako beraiekin. Eta, bueno, uste dut inork ez lukela zalantzan jarriko jaiak direla herri baten momenturik gorena. Bai? Eta jaietan edo herrikoa den oro, jaietan egongo da. Orduan, nik uste dut garrantzia handiko momentua dira. Egia da nola jaia eta ematen du ondo pasatzeko momentua direla, eta entzatzen dugu ez dutela garrantzi, baina guztiz kontrakoa da. Normalean jaietan ez dagoena da garrantzia gutxiko norbait herrian ere, ez? Edo sentsazio hori izaten dugu, ez? O buruak, edo eskua burura botatzen dugu esatun, baina zure herriko jaietan jute zara oporretara? Ez zara goten herriko jaietan, ez? Beti atxikimendu faltarekin lotzen den ekintza bada. Orduan, jaiak oso importantea dira, edozein herriarentzat, edozein herritarrentzako, eta kulturalki nola ez, gure ondarea dira, eta gaina asko zaintzen diren momentuak edo uneak dira, orduan oso importantea dira. Bai. Asko zaintzen direla aipatu duzu, eta historikoki asko zaindu dira,
agian ez dakit egitarau aldetik edo aurrekontu aldetik edo tradizio aldetik, baina ez hainbeste genero ikuspegi batetik. Bueno, nik uste dut azkenengo urteetan garrantzia ematen ari zaion gai bat badela, ez? Ziurazki gure herrian izan ditugun hainbat aferen ondorioz, edo beste herri batzuetan gertatutako hainbat gertaeren ondorioz, hasi ginen ikuste guztio gure jaiei begiratzen, ez? Eta hasi ginenean begiratzen jaiak orokorrean, hasi ginen konturatzen jaietan zeintzuk zeuden, zuk oso ondo egin duzun bezala hasieran, eta zeintzuk ez dauden. Askotan ez dauden horiek edo hutsune horiek dira benetan alarma pizten dutenak, ez? Eta kasu hontan, generoaren begirada alarmante edo alarma horietako bat izan da azkenengo urteetan, ez? Ikustea, gure ondare kultural horretan emakumeek ze garrantzia izan duten edo duten momentu hontan, eta garrantzia hori non jartzen den, ez? Edo emakumeek non agertzen den, eta bereziki non ez diren agertzen, eta batez ulertzea zergaitik ez diren agertzen. Uste dut hori dela gehien bat gakoa, ez da inbeste identifikatzean non ez, edo non bai, baizik eta zergaitik ez, eta zergaitik bai. Eta hori da garrantzitsua, jakinda zergaitia horri, nolabaiteko esku hartze bat jarri altzaio. Bueno, badu generoaren gaia badu. Orain arte zuen hainbestekoa, baina azkenen urteetan ikuste dut herri guztietan edo eragile askok garrantzia ematen hasi direla. Aritu zarete zuek Tolosako festetan, Zegaman, Plentzian, Gorlizen, Altsasun, Urdiaingo festetan, leku eta herri askotan aritu zarete, geroz eta gehiagotan aritzen zarete. Esan duzu aldatzen ari dela kontua, baina pentsatzen dut fruituak eta zuek egiten duzuen lanaren fruituek ikustea, ez dela bat-bateko kontu bat. Pazientzia eduki behar duzuela. Bai. Horrelako prozesuak, hori dira maratoiak, esango genuke, ez? Oso bide luzeko prozesua dira, nik beti esaten dut direla aldaketa oso txikien metaketa handi bat, esango genuke. Ez dagoela, de repente, kristola aldaketa, baizik eta urte batean da gauza txiki bat, ia nabaritzen ez dena, hurrengo urtean da beste txiki bat, hurrengoan igual pixka eta handiagoa, hurrengoan berri txikiagoa, eta gero denborara konturatzen zara, nola, meketaketa guzti horrek, eraldaketaren metaketa guzti horrek egiten du aldaketa handi bat. Baina bai, behar da denbora luzea nolabaiteko ikusteko aldaketa horiek. Eta horrek askotan egiten duena da, pentsatzea, aldaketa horiek naturalki eman direla. Eta beti horrela izan dela. Nola, oso txikia da, edo ez dira inbeste ikusten, edo ez dira esanguratsuak ematen du ez dela egon. Eta beti hola izan diela, baina guztiz kontrakoa da. Osa, eraldaketa jaietan behintzat, gauzak aldatzeko naturaltasuna edo hau naturala izan da, ez nuke esango inoiz dagoenik. Beti dago zergaiti bat, edo gertaera bat, edo bultzada bat, edo beti egon behar du. Bai genero ikuspegitik, baina beste ikuspegi askotan ere, izan daiteke linguistikoa euskerarekiko, edo inkluso berritzeko edo modernizatzeko jaiak beste ikuspuntu batetik ere. Inoiz naturaltasunez eta pixkat hori ulertzea pixkat zaila da. Oso interesgarria egiten zait, esaten ari zaren hau, ze lehen elkarrizketa, sarrera prestatzen ari nintzenean, pentsatu dut, lan asko egiten duzuela zuek, baino askorentzat lan hori ere oso ikusezina dela, ez? Jendeak pentsatzen duela, ez dakit, ez? Adibide hartuta hemen orain Tolosako inauteriak direnez, naturalki egin direla, zuk esaten zenuen bezala, aldaketa batzuk, ez? Izan daitekeela txupinazoa nork botatzen duen, eta azkeneko urtetan batean emakume gehiago dira txupinazoa botatzen dutenak, eta jende askok pentsatuko du, hori, zuk esaten zenuen bezala, naturalki gertatu dela, eta jende askok ez du jakingo hemen lantalde bate egon dela identifikatzen zergatik gertatzen ari zen, orain arte soilik gizonek botatzea txupinazoa, eta orain
emakume gehiagok parte hartzea. Sentitzen zarete pixka bat horrela ikusezin edo disimuloan aritzen zaretela? Inoiz ez dut pentsatu, horrela, Goiuri. Egia da, ez da oso eskertua, hori egia da, ez? Zu botatzen duzun ikuspegi horretatik, eta nahiko ikustezina izan daitekeen lan bat da, baina inoiz ez dut horrela, egia esan da, horrela ikusi egiten dugun lana. Beti nola, igual, atze horretan zauden, konturatzen ziren eze gauzak gertatzen ari diren, nola aiteko, igual, han gauden entzako esanguratsuak dira, ez? Orduan, inoiz ez dut horrela planteatu. Jarrita ikuspegi horretatik. Egia da, kanporaka bat direla, nahiko esan dugunanen. Oso txikiak. Orduan, ia nola izabitzaten? Nabarmen? Ez. Edo, baina, bai. Hala ere, bueno, nik uste dut aldaketa baldin badago, hori ja berez positiboa da. Gero jendeak pentsatzen badu naturaltasuna dela, edo naturalki egin dela, gero azalduko duzu, ez? Momentu bat esatea, gogoratzen duzu nola hau, ez dakit noiz etzen nola? Bueno, jakin, honen ondorioz izan zela, ez? Edo, bueno, gero datoz beti azalpena gauza guztietan, ez? Eta gauza gertatzen den hori juten zara kokatzen bere lekuan, ez? Orduan, bueno. Guk lagun artean beti aipatzen dugu, ez dakit herri guztietan gertatzen den, gure herrietan badaukagula sentsazioa, ziur naiz, denetan horrela dela, aldaketa bat sartzen duzunean, lehenengo urtean dela berrikuntza. Bigarren urtean, aldaketa horrekin jarraitzen balin baduzu, dala ohitura. Eta 3. urtean, aldaketa hori dala ja tradizioa. Eta horrela ja, erakusten du horrek baita tradizioak eta betidanik horrela izan da, ze trampatia den esaldi hori, ez? Eta batzuetan erabiltzen da betidanik hori horrela eginda edo horrela izan da, erresistentzia dagoenan aldaketarako, eta bereziki erresistentzia dagoenean privilegio batzuei uko egiteko. Esango zenuke zentzua daukala, esaten ari nintzen honek? Guzti zadoz. Tradizio bat, esaten dugu tradizio bat dela, baina gure gana heldu baldin bada da aldaketa asko esan dituelako. Bestela ezinezkoa da. Museoak tradizioz beteta daude. Hau da, galdu egin diren tradizioak, ja gaurkotu ezin izan diren tradizioak eta errepresentatzen ez gaituzten tradizioz beteta dago. Orduan, gure ganaino heldu baldin bada tradizio hori, hori zoriontzekoa da. Ze horrek esan nahi du, tradizio horrek izan dituela kriston gaitasunak garaiak aldatuta ere, garaietara egokitzeko. Orduan, bai, izango litzateke zuk esan duzun hori, hasieran berrikuntza bada, txikia edo handia, ohitura bihurtzen da, eta azkenean denborakin tradizioa, ez? Tradizioa baditu gauza asko oso baliotsuak, eta esatelari ginen ondare eta identitate ikuspuntutik oso beharrezkoak dira. Azken finean tradizioak lotzen gaitu, edo lotzen du gure izaera, baina lotzen gaitu lehengo ginena eta ekartzen du gaur egunera, ez? Tradizioa badute puntu magiko bat, esango nuke nik. Da zubi magiko bat bezala, ez? Ekartzen du lehen gertatzen zen gauza bat gaur egunera eta lortzen du gainera gaur egun gertatu den horrekin edo ginen horrekin identifikatzea. Eta hori magia da. Baina magia hori bakarrik lortzen da, baldin eta gaitasun handia egon baldin badira aldatzeko, egokitzeko, ulertzeko garai bakoitzeko kontestua eta zer beharrak zeuden, eta hori oso aberatsa da kultura bezala. Orduan, tradizioak interesantea dira, eta onartu behar da, tradizioak eraldaketa konstante batean daudela, eta horrela bizi behar ditugu, eta lehen drama txikienakin. Bestela bihurtzen dira oso gauza mingarriak, monolitikoak, eta gaina galtzeko aukera asko, edo desagertzeko arriskuan gelditzeko. Aldik eta drama gutxinarekin aipatu duzu, baina etortzen zaizkigu burura adibide batzuk dramaz josita daudenak, ez? Beste Euskal Herriko herri batzuetako egoerak galdetu nahi nizun araitz, zein erresistentzia nagusi topatu izan dituzuen jai feministak bultzatzeko orduan, eta nondik datozen gehienetan erresistentzia horiek?
Pues resistentzia horiek, eta dago zulen aipatu, zulen oso ondo, edo, bai egin diten dituzu interbentzioak oso zuzenak dira, eta asko dator privilegioetatik eta bildurretatik, ez? Pentsatzea pertsona batzuk nahi duten gizarte bat, edo nahi duten gizarte bat, eta nahi dituzten balio eta balore batzuk galtzearen bildurretik. Eta horrekin lotuta ere privilegio batzuk, ez? Aukera izatea, ez dakit, espazio konkretu baten bakarrik haiek egotea. Kasu honetan generosari garenez, izango litzateke gizonezkoak, eta gehien bat Euskal Herrian izan da, gizon txuriak, ez? Eta heterosexuala gehienak, ez? Edo behintzat ekintza edo jarrera nahiko heteronormatibotik, ez? Eta izatea, sentitzea, beraiei dagozkien espazio horiek edo botere horiek, momentu horiek, momentu horiek galtzen dituztena. Eta horretatik datoz gehien bat erresistentziak. Eta erresistentzia asko ere, tolerantzia faltatik ere badatoz, Osea, tolerantzia gehien bat entzutera bestearen argudioak. Horretan, toleranteak izatea edo bestearen argudioak besterik gabe entzutearekiko bildurra handia, ez? Ea ber, nik sentsazio izan dut askotan, ea ber arrazoia duten azkenean, ez? Baina, bueno, jartzen dituzunean jendea elkarri egiten eta bai somatzen duzu, bueno, egon daitekela gero momentu batean prestutasun bat, elkar gauzak eraikitzeko, ez? Igual ez da batzune duten abiaduran, eta igual ez da bestek nahi ez duten abiaduran, ez? Baina, normalean, ni dudan sentsazioa da, beti egon daitekela mimo handiakin hori egia da, baina elkar topatzeko leku bat. Oso interesgarria. Bai, izaten ari zinen hori eta entzunguneak edo egiten dituzuen saioetan, ez? Jendea elkar entzuten jartzen duzuela, ari hortatik tiraka jakin nahi nuke edo gustatuko litzakezuke azaltzea pixka bat nola egiten dezuen lan, ze pentsatzen dut agian, jai batzorderen batetik edo deitzen dizuetenean, agian beraien helburua hasiera batean da soilik jaietan eraso horik ez egotea. Eta eraso sexistak ekiditea. Eta hori da, askorentzat hori izango da jai feminista bat. Hau da, eraso sexistarik ez egotea, baina hori, bueno, feminismoan askotan aipatzen den bezala ez, izotz mendiaren punta dela bakarrik, eta zuek etzarete horretan soilik zentratzen, ez? Protokolo batean, zerbait handiagoa egiten dezue, alor gehiago aztertzen dituzue, ez da, arait? Bai. Egia da, abia puntu egoki bat dela, ez? Barkatu, Indarkeriaren gaia bada kontzentzu bat, esango nukenik, nolako kontzentzu bat duen gai bat. Hau da, nolabait, esango nukenik, edo guk ikusi duguna da, guztiok ados gaude, inork ez duela nahi, bere herrian jai erasotzaile batzuk, nolabait, ez? Edo espazio batzuk non emakumezko arriskuan egongo dianak, ez? Orduan, bada, abia puntu polit bat lanean hasteko. Ze badago kontzentzu hori, ez? Horrek bai irekitzen dituela gero ateak, ikusteko horri protokolo bat aratago, ez? Gertatzen baldin bada zer egingo duen ondoren, ez? Ulertzeko hori gertatzeko beste pila bat gauza gertatu behar izan dira bada itzaki hon bat. Ez? Ze jaiak ez dira seguruak nolabait emakumezkoentzat, baina pila bat faktorengatik. Ez da berez, ez da berrepente ez direla seguruak, ez? Baizik eta horretarako egon behar da momentu bat non emakumezku ez gara onartuak edo ez gara ongi etorriak hainbat lekuetan, orduan ez bagara ongi etorriak leku desberdinetan, horrek gizarteak edo gure sistemak ahalbidetzen du indarkeria eragitea guregan, baina ez indarkeri sexuala ez dakit, ez? Imaginatzen ari garena guztiok, ez? Parranda bat eta bortzaketa bat, baizik eta izan ditezke simbolikoagoa, hau da, zuk ez duzu parte hartuko hemen, eta ez duzu parte hartuko emakumezkoa zaretako. Orduan, hori ere bada beste plano bat, ez? Ulertzeko eske hori ere gertatu da. Edo ulertzea ez, eske emakumezkuk, hasieran zuk esan duzuna, ez? Sentitzea bereien lekua ez dela, ez dakit, txaranga bat.
baizik eta bere lekua izan daitekela txaranga ikustea pasatzen denean, ez? Edo, orduan, badirela beste eskaloi asko albidetu dutenak zuk aipatu bezala izeberren punta hori, ez? Orduan, aitzakion bada, nolabaiteko goian jartzen gara, eta, bueno, guazen orain eskaloia jaistera, ikusteko zenbat gauza dauden jaietan, ez? Laguntzen dutenak azkenengo hau gertatzea, ez? Esaten jaietan, azken filan da gure egunerokotasunean edo gure gizartean, ez? Orduan, askotan deitzen gaituzte horrekin, kezka horrekin, ze inork ez du nahi bere jaietan atera behar izatea bortzaketa bat gertatu delako. Orduan beti dago parte kezka hori. Baina, bueno, askok ere beste begirada haundia edo zabalago bat zertatzeko, kezka dute eta ere deitzen gaituzte, ez? Aipatu duzu Urdiainen, ez? Urdiainen ere bazuten beraien arazoa, ez? Eta tentziune bat, adibidez, nolabait egin gendun lana izan da tentzioa jeistea besterik gabe, ez? Eta tentzioa jeitzi denean, kapazak izan dira elkar entzuteko. Eta elkar entzute horretan, bueno, adostasun batzuetara heltzea, besterik gabe. Ja, behin pausu bat ematen duzunean, urrengo pausuak ematea ere erresagoa dira. Ez? Hasierakoak dira oso xumeak, inorrentzako ez dira, esango nuke, asegarriak, baina ematen dute ja abia puntu bat edo oinarri bat urrengo gauzak egin alizateko tono berean, ez? Eta gero daude beste herri batzuk, Tolosa bezala, ja bestelako tresna batzuk, ja beste maila batean daudenak, bai kontzientziazio mailan, bai instituziotikan, eta baita ere herri eragileen partetik, ez? Ja ikusten ariena hainbat aldaketa ematen direla, batzutan kasi nabaritu gabe, beste batzutan nabarituta, beste batzutan pixkat eskatzen zaiena pixkat astintzea edo beraien partetik jartzea, eta nik uste dut adibidez, edo nik azkenen urteetan setitu dela adibidez Tolosan da bat, ja badagoela nolaiteko kultura bat, ez? Zatea, izute igual hau, begiratuko bagenu nola zergaiti gertatu den, nola gertatu den, eta halko genuke beste pausu batzuk eman ja nolabait gure gaur egungo gizartea islada izateko jaietan, ze hori da pixka bat, hori da nolabaiteko aldarria. Badutela, jaiek islatzen dutela sortu diren garaiko gizartea. Ez dakit izpilu badira, sortzen baldin badira jaiak 2025ean, demagun orain Tolosan asmatzen dituzuela oso paranda zaretela, eta asmatzen duzuela orain beste jai bat, ez? Eta 2025ean sortzen da jai hori, jai horrek izango ditu 2025eko gizartearen ezaugarria. Orduan, ziur aski askoz ere berdinzaleagoa izango da jai hori, ez dakit, beste San Juanetako jaiak baino. Ze hartuko zen parte zurazki emakumezkoak gehiago, edo emakume gazteek, edo mutiek igual hasiko ziren beste gauza batzuk egiten, edo pentsatuko dira beste ekintza batzuk, gaur egun, sare sozialekin ez daki zer, igual hori duela 20 urtez genuke pentsatuko, ez? Orduan, jaiek dute behar hori. Nolabait sortzen dira garaiko gizartearen arabera. Orduan, gizartearen ezaugarri horiek izango ditu. Orduan, gure jaiak, lehen esan dugun bezala, tradizionalak direnez, sortu dira oso atzean eta abia puntua oso atzean dute. Eta lortu behar duguna eta denon arteko lanakin da, nola gaukotzen ditugu gaur egungoko gizartearen ezaugarriak izateko eta gaur egungo gizartea, bai, isladatuta eta representatuta sentitzeko jai horietan, jai horien parte nahi izan izateko. Aipatu dituzu Urdiain eta Tolosa, lehen nik ere aipatu ditut, leku gehiagotan ere aritu zaretela, ez? Gorlizen, edo Ordizin, edo Zizurkilen, galdetu nahi nizuke, pixkat jakimin pertsonaletik, Irun eta Hondarribiko alardean ere aritu zaretelanean? Aritu ginen duela urte pila bat, bai, aritu ginen, baina beste rol batean, Alditu ginen, bai, bere momentuan aldunditik han sortu egin zen mai interinstituzional moduko bat,
nolabait aldunditik bideratzeko gaia ere, edo diseinatzeko gaiaren ibilbide bat, edo, ulertzeko gatazka eta instituzioek zenolako papera jokatu alzuten. Eta momentu horretan, egon ginen mai horretan idazkaritza tekniko bat bezala edo, eta geroan egon ginen kontratatu egin zuten bitartekari internazional bat, edo, atzerrik baten, karri bitartekari bat, eta egon ginen berarekin nola egiteko bere idazkaritza, edo, bera hemen etzagoenean, ibili beste arlo igual teknikoago bat, esango nukenik, beste modu batean. Hango gatazka beste gauza batzuk eskatzen zituen, eta beste errol batzuk, eta beste eskuartze batzuk, eta beste modu batean, nik bestelako proiektutan bizi izan ez ditudanak. Ziurazki, gatazka horiek zituzten edo zuten ezaugarri eta magnitudiagatik ere, igual, ez? Baina, bere momentuan urte batzuk ibili ginenan, ez dakit, 3 bat urte igual, ibili ginen bueltaka horrekin, oso interesantea, ikasteko asko ikasi denun proiektu horretatik, oso aberatza izan zen, oso, proiektu oso interesantea. Eta horixe, Arait, nire azkeneko galdera zuretzat, ez Irun eta Hondarribiko kasuan, baizik eta orokorrean egin dituzuen eta parte hartu duzuen proiektu hauetan, jai berdintzalei bideratutako proiektu hauetan, zein izan den gehien harritu zaituen ikaskuntza prozesu hauetan? A ber, inoiz ez dut hartu horretaz, ikaskuntza. Igual da pazientzia. Ze, nik oso ituta gaude gauzak nahiko hasi eta egin eta zeo zer lortu eta, pixkat, dena oso harin jutearena. Eta jaiek beste ritmo bat dute. Orduan, pazientzia eta moldagarria izatea. Tolosak behar duena gaur egun ez du zer ikusirik, duela 10 urte behar zuenakin, orduan, adibidez, nikan prozesu horretan ere moldatu behar izan naiz, eta eraldatu gauza asko, eta momentu batzutan batzuekin igual modu batean hitz egin behar duzu, beste gauza batzuk azaldu behar dizkiozu, pazientzia, igual orain erantzunik ez duena hemendik 2 urtetara errepente ez dakizulola baina erantzun badu. Orduan igual artesania puntu hori. Ikustut ematen duela ikasteko, artesania izan daiteke hitza. Bai, zalantari gabe. Eskerrik asko, Arait, tarte hau hartzatik gurekin egoteko eta hau guztia azaltzeko, gu orain parrandara goaz ez dainigo? Ez dakit oraintxe edo hemenik tartetxo batera, baina laizter parrandan iroan hariko gara, bai. Gaur parranda egingo dugula. Gaur parranda egingo dugu eta adi egongo gara, Araitz, begira, zerk merezi duen aldatzea eta zerk merezi duen mantentzea. Eskerrik asko eta besarka bat hemendik. Ongi pasa, Saiatuko gara. Agur. Ron Kaliente doinu honekin, urrango minututxoa hementxe bigarren kafean entzuleok, Eroetxe Txarangaren diskotik, Ron Kaliente pieza. Isiltasunak pixua du Arabako haranetan, begirada erne eta pazientzia infinituarekin denborak beste erritmo bat hartzen du.
Hegaldi bakoitza ez da soilik mugimendu bat, baizik eta biziraupenaren adierazpena. Behaketa bakoitza konfiantzazko ariketa bat da. Testu inguru horretan sortu du Martin Barandaia argazkilari donostiarrak Las Reinas de Álava edo Arabako Erreginak proiektua, Pobos inguruan bizi den arrano beltz bikote baten jarraipenaren emaitza. Argazkiz eta film labur batez osatutako erakusketak Arabako lurraldearen sekretuak zabaltzen ditu. Behaketatik sortutako kontakizun bisual intimo batean. Orain lan hori Gasteizko Ataria interpretazio zentroara iritsi da, naturaren begirada lasai eta sakon bat partekatzeko asmoz. Egunon, Martin. Kaixo, egunon, zer moduz. Ondo gabiltza, eta zu? Ondo ere bai, hemen animatuta. Dagoeneko, bueno, zure lana erakusten hasita, gero aztertuko dugu, baina murgilduta, ez? Pixke bat, lan luze horren ondorengo, bueno, dastatze prozesu horretan, ez? Hori da, bai, hor nabil. Oso kontentu eta, bai, gogoekin. Bueno, joko dugu hortara, baina gian astapenetatik hasiko garaneko eta kokatu beharko dugu nondik nora, ez? Bai, hori da, lehenik eta behin galdetu nahi nizun, ea nola zizinen argazkilaritzan edo nola iritsi zen argazkilaritza zure bizitzara? Pasio hori, ne ustez ja etorri zen nerekin ja, txikitatik. Eta denazi zen, aurkitu nuen liburu bat etxean, eta liburu horretan ikusi nuen Amerikako indiarrak nola bizitzen ziren, beraien arropa, beraien armak, eta, piztu zen hor zer, eta hasi nintzen, beraien arropa, beraien armak egiten, nire kabuz. Eta horretarako, hasi nintzen lumak biltzen, naturan, eta hori, hasi nintzen gero hegaztiekin, eta gero argazkilaritzarekin, hegaztiak hurbilago eukitzeko, ez? Eta hor hasi zen, hori, 9-10 urterekin, pasio hori, ez? Orduan, esango zenuke argazkilaritza eta hegaztiak zurekin zure bizitzan biak batera joan direla. Gutxi gora, bera, bai, horrela izan zen, bai. Aurreko proiektuetan ere, justo, Bart ikusten ari nintzela, hegaztiak ere azaltzen dira, beraz, hegaztiak badute presentzia handi bat zure bizitzan. Bai, horrela da, bai, ne ustez, bereziak dira, ja, eta niretzako oso importanteak dira, eta nire bizitza azkenean mugitzen da, beraien a su ritmo, no? Horrela, bai. Badago kontraesan edo paradoxa batez, eurak normalean airean, hegazti guztiak ez dira egan aritzen, baina zu lurretik alden gehien hurbiltzen, ez? Posizio hurbiltze horren bila, ez? Hori da, bai, beti, hori, bai, saiatzen beraiekin kontaktuan egoten, ze netzako ja ez da bakarrik bai pasio bat da, eta uste zaite behatu hegaztiak, argaztiak egitea, baina azkenean bihurtzen da bizimodu batean, eta gero azkenean da meditazio bat bezala. Hor zaude naturan, dena isilik, eta hor animaleak eta hegaztiak behatzen, da meditazio bat bezala. Orain proiektuaren inguruan hitz egin da, nola sortzen da Las Reinas de Álava edo Arabako Erreginak proiektua? Bira, hau hasi zen 2019an, eta proiektu hau, hasi nintzen jaiz bat bizitatzen, Pobesen, eta jaiz hau da, bakarra da arrano beltza ikusteko hemen Euskal Herrian, da bakarra ikusteko arrano beltza, eta, hasi nintzen bizitatzen, pizkanaka serioago jarri nintzen, eta gero ja 2020an, hasi nintzen Pobesen bizitzen. Osea, bai, horrela zizen proiektua, eta, ja, hortik aurrera, egon nintzen 9 hilabete Pobesen bizitzen, hori zentratuta, arranoekin saiatzen beraien bizitza, beraien mugimenduak jakiteko pixka bat, argazki egiteko, bideoak, eta horrela hasi zen pixka bat. Nolakoak izan ziren 9 hilabete hauek, Pobesen bizitakoak? Proiektu hau, azkenean gero ikusten da, ikusten dira argazkiak, bideoak, baino atzean dago proiektu ez,
nola esaten da, crecimiento personal, ez? Norbere azkuntza bat edo. Bai, lan oso sakona izan zen netzako, beti esaten dut, proiektu hau aurretik, normalen ni ikusten nituen, hori, basoak edo errekak edo, bai, natura, ez? Baino, agien lehenengo partean, proiektu lehenengo partean, izan zen pixkat, nahi nuen arranoak argazkiak egitera juten nintzen, eta listo. Baina gero hasi nintzen pixka bat interesatzen beraien lurraldearen buruz, eta bueno, hasi zen prozeso bat, eta hori esker, bai, hori esker esango nuke, orain aldet ikusi natura, eta nola esaten da, irakurri paisaia, ez? Ez bakarrik ikustea, bai, natura, ez, hasi zen prozesu oso sakon bat, eta bai, orain esan nahi nuk, bai, osea, paisai hori irakurtzea, ematen dit, ezagite, ikusten ez du bizita beste modu batera, bai. Bai? Hasieran pentsatzen zenuen 2019an hasitako proiektu bat, orain aurkezten jarraituko zenuela? Ez. Ez, baino bai neukan hori pentsamendu hori ez, nahi dut, hori, bizipen hauek, konpartitzea jendearekin, ez? Argazki hauek, historia hauek, eta ne ustez, bueno, azkenean, bai, pentsamendu horiek, igual txorakeri bat dira, baino ez. Denbora berberan, ez? Orduan, ne ustez, bai, hori me ayudó un poco, como, ez? Bai, lagundu zizun aurrera egiten. Bai, hori da, bai. Nolako da arrano beltzak bezalako espezie bat argazkitan hartzea, pazientziari eta isiltasunari dagokionez? Bueno, espezie oso zaila da, naturan ikustea oso zaila da, eta argazkiak egitera berdin oso zaila da. Orduan jaizonekin, nahiko urbiltzen dira asko, jartzen dugu aragia, eta bueno, kontaktu hori eman zidan, eraman zidan, pixkat beraien bizitzari buruz hori... Gehiago jakitea. Gehiago jakitea. Bai, pixka bat hori esker, eta bai, baina oso zaila dira ikustea arrano bat. Igual ikusten dugu arrano bat, baina oso urrun eta da zaila. Bai. Zuk zure argazkilaritzan natura da orokorrean gai nagusia, hegaztiak eta natura. Zure ustez argazkilaritzak benetako eragina izan dezake naturaren babesaren alde? Bai, galdera ona. Ez dakit, eta reflexio hori egin dut, eta ez nago seguro, azkenean, bueno, horretarako behar ditugu kamarak, bateriak, eta, bueno, a ber, ez dakit. A ber, nire pasioa da, orduan, bai, nire pasioa da, eta egiten dut, baino ez nago seguro, ez dakit. Azkenean, ja bizigara naturaren kanpo, ez dakagu kontaktu hori, orduan hori atzera egitera eta hori lortzea zaila izango da. Ze behar dugu, ne ustez kontaktu hori behar dugu lortzeko pixka bat atzera juteko behar dugu kontaktu hori, eta kontaktu hori ez daukagu naturarekin, orduan zaila da bakarrik argazkiekin, bakarrik pertsona batzuk igual eraldatzea edo. Bai. Nik aipatu duzu, alizaretez argazkiak, eta materialaren inguruan ere badaukatola pixkate zalantza frikia. Garantzia handia dauka teleobjektiboa oso totxua izateak, edo garantzia gehiago dauka jakitea kokatzen eta itxoiten, bi gauzak pixka bat zen materialekin egiten duzuelan. Bai, azkenean importantena da beraien portaerak jakitea, nondik ibiltzen dira, eta hori. Eta gero kamera, bai, beti laguntzen du. Eta ni proiektu hau egiteko, erabili nuen kamera bat, eta bi objektibo. Eta horrekin,
nahiko ondo. Ze distantzia fokaleko objektiboak ziren? 600. Bai, 150, 600. Hori zen nire teleobjektibo principala, eta gero bestea izan, paisaiak... Zerbait angularragoa. Bai, hori da. Ados. Bai. Bueno, eta orain berriz ere proiektura itzulita, zer aurki dezakegu zer aurki dezakete bisitariek proiektu honetan, erakusketa honetan? Bira, daude 25 argazki eta dokumental txiki bat. Eta, argazkietan, da azkenean ere helburua izan zen, pixkat, arranoen bizitza, konpartitzea, beraien portaera, beraien gauzak, eta gero beraien lurraldea konpartitzea ere, ez? Piskat, jendea kokatzeko nun bizitzen dira arraun hauek. Eta hori izan zen pixka bat nire ideia. Eta azkenean erakusketan, da azkenean momentu, lehenengo argazkitik amaiera hori da. Da historio bat bezala, ez? Azkenean sentido bat dauka erakusketa, eta gero bukatu ondoren, jendea juten da horre dokumental txiki bat ikustera, eta hor dokumentalan jendea ikusten du pixkat ze lana dagoen kamararen atzean, ez? Pixkat nola egin nituen argazkiak, ze lana dago atzean, eta hori pixkat da ideia, bai. Orduan, zuk esango zenuke film labur honek edo dokumental motz honek nola baite zentzu ematen diola argazki erakusketari, ezta? Hori da. Nola baite gehigarri bat gehiago balioa, handiagoa ematen diona, ezta? Bai, hori da nire ideia, azkenean bakarrik argazkekin batzutan jendea geratzen da, eta hau, ondo bai, polita, edo ez dakit, baino dokumental txiki horrekin, jendea baki nola egin nituen gauzak, ze pentsamenduak, zer pixka bat, kokatzeko, bai. Eta ikusleak ze sentitzea nahiko zenuke argazki hauek eta proiektua ikustean? Ez dakit, ne ustez, proiektu... erakusketarekin nire helburua da pixkat jendeari erakustea zer dakagun etxaren parean, ze adibidez hau atarian, erakusketa dago atarian, eta ataritik proiektu hau egin nuen 15 minutura, super gertu dago lekua, orduan pixkat jendeari erakutsi hori. Batzutan gure etxe parean, dakagu horrelako gauzak, eta ez dakigu, eta hori da pixkat helburu nagusia, ez. Hor Martine, proiektua oso proiektu pertsonala da, garbi dago, eta, koste pertsonal handi bat izan duen ere, bai, lehen entrevistazio horretik kontatzen zen igunez, nola pasatzen zenituen, igarotzen zenituen bostegunan, beste bioitan zerbaitean lan egin behar, bizimodu eratera egin behar delako, baina, tira, kostea hor dagoela eta ez dela erraza izan, nola baita esateko, ez? Bai, azkenean apostu bat da, jartzen zu zure dirua, zure denbora, eta, karo, momentu horretan nire lagunak unibertsitatean zeuden, eta ni horre bobezen bakarrik, 20 urterekin, arranoak bilatzen. Osea, pixkate lokura bat bezala, baina esken nire lokura da, nire pasioa da, eta azkenean hori tiratzen du, ez? Osea, bai. Eta gero, ni surf monitorea naiz, orduan horrekin, horrekin aldetorreako proiektuak egin, bai. Eta hau lana 3. aldiz aurkezten duzu, 2022an aurkeztu zenuen Baionako Didam argazki museoan, 2023an Baigorrin, Euskal Herriko natura eta mendietako argazki jaialdian, eta orain urtarrilaren 15-etik, pasadan urtarrilaren 15-etik, martxoaren 1 arte Gasteizen Ataria Interpretazio Zentroan, ezta? Hori da, bai. Hori izan da bizkat ibilbidea. Proiektuaren ibilbidea, eta aurrera, nire ustez, zeituko dut horrelako gauzak egiten, eta bai, oso posik. Divulgatzailearen rola nolako izan da? Nola baite proiektua erakustera eramatea? Ez dakit,
niri gustatzen zait zer dakate hor barruan, eta behar dut konpartitu jendearekin, nire historia kontatu, eta beti saiatzen pixkat aportatzen, zer aportatzen, eta hori da pixkat azkenean, hau da nire pasio, nire proiektua, gustatzen zait, baino zer dakate hor barruan, eta nahi dut konpartitu, eta bai, hor jarratuko dut, bai. Eta, bueno, proiektu honek ate berriak ireki dizkizu, etorkizunari begira? Bai, beti, bai. Horrelako esperientziak, hemen hitz egiten, hori buriz, kriston, bai, esperientziak, bai, oportunitateak, bai, beti. Eta beti, hori, lan egiten, motivazio atope, beti, eta hori. Eta amaitzeko galdetu nahi nizuke, ea, orain argazki erakusketa honetan zabiltza, baino, datorren urteetako edo datorren hilabetetako zerbait pentsatuta dakazu, zertan ariko zaren, edo, ala? Mira, orain nago sartuta beste proiektu batean, egon naiz lan egiten proiektu honetan 3 urte, eta proiektu dauka lau hanka, lehenengo pixkat, nire baratza dakat, proiektuaren basea da Burgosen, Burgos iparraldean. Nola izan du herriak, ikusi dut herritxo batean... Bai, Baranda de Montija. Bai, oso txikia da. Eta hor dakat nire baratza, nire gurra mozten dut, eta gero ikerketak ari naiz egiten, basakatuarekin, eta milotx urdine eta zuriarekin, eta gero kurtsoak egiten ditut, ordun jendea etortzen da, nire etxera, eta juten gara naturara, fauna animaleke behatzeko, eta arrazkek egiteko, eta nire pasio transmititzeko. Da pixkat, eta hori da proiektu hau, eta, proiektu hau bakarrik hasi da, ja darmatzat 3 urte, baino bakarrik hasi da, eta ja motibatuta, lehengo gunean eukinuen txarla bat, pixkat, hori, esaten da, emaitzak aztertzeko? Hori, emaitzak konpartitzeko jendearekin, eta bai, hori, atope. Osea, ni beti liatuta zerbaiten, bai. Bai. Eskerrik asko, Martin. Zuei, placer bat hemen. Segi gogor, argazkiak egiten, segi erakusketak egiten, eta ikusiko zaitugu inoiz, edo latuetan, edo milian, arrano bila. Hurri da, edo Baranda de Montijora hurbileko gara inoiz han bisitan, baina tira, plazarra izan da gaur guztu gurekin izateagatik, eskertzen dizugu hasiera batean euskeraz entrevista hau egiteak alako respeto eta beldurra ematen zizulako, baina izu, behon dizula, eta eskerrik asko, ederki aritu gara, eta eskertzen da benetan. Gustora egon naiz, eskerrik asko, zuei. Entzuleok baguk aurrera egingo dugu eta tira inautiri giro eta festa giro hauek pixa bat baztertu ditugu, gaiak ere beste poetika bat exigitzen zigulako, baina laizter txaranga doinoak berriro erentzungo ditugu, etzazuela pentsa, denetarako izango dugu, gaurkoan hemen bigarren kafean, eta oraindik murgildu behar dugu, zinema giroetan akaso, edota, igual azpeitiara piden jarriko gara, segituan kontatuko dizuegu. Zenbat lagun galdu dituzu Itu nahi nauen mundutan zuentzatu Arnasa txiki bat bueltan ere jasotzen dudana Ondoan zaitut ez dizut ezer zor nahi baina ez dut ezer zor nahi Entzuleok esandakoa, txaranga doinuetan urrengo 2 minutuak eta gai gehiago eta aurrera egiteko aukera izango du hementxe bigarren kafean. Egon hor gurekin, eta nahi duzue, txaranga doinuetan dantza edo salto egin ere, dena da ongi etorrea.
Keep Calm and Bigarren Kafea. Entzuleo, galaxia gabiltza gaur inauteri doinuetatik bestelako giroetara eta kontraste honetan ere, tira, inauteri zale zaretenok, festa zale zaretenok eta, bueno, beste kontestu eta giro batzuetan eroso zaudeten onartean oreka bat bilatu nahi. Gure hurrengo gonbidatuarekin zinemaren inguruan hitz egingo dugu eta ez da lehenengo aldia gainera gurekin kafe hartuko duela. Berurrengo proiektuan murgilduta dabil, road movie gautiarra. Lemoizko zentraletik Georgiarainoko bidaia egingo duten bi txatar biltzaile, akaso hola esan barko genuke, berak argituko digu segituan badoaz, euren jaioterrira bidean tartean, milaka kilometro, eta oraindik kilometro horiek bezalaxe, bide hori egiteko bezalaxe dagoen proiektu bat idazketa prozesuan, ikerketa prozesuan, eta beste hainbat prozesu teknikoetan ere badabilen pelikula. Ikusmira berriak, ikusentzunezko proiektuak garatzeko egonaldi programan hautatu dute. Gala Hernández, Rod Javerías, Inés Nunes, Valeria Hoffman eta Kabik Neanekin batera, aspaldi saiontako lagun ere badugun Ekain Albite, eta, bueno, bere bakarka egingo duen lehen fin luzea izango dela esango dugu, aurretik ere baduelako hemen Bigarren Kafean aurkeztu genizuen lan kolektiboagoa, eta gonbidatu dugu, bidai hori hasi berritan direlarik, bidai hori zehazki hasiko dutelako errepidez ere Georgiaraino hainbat leku ezagutzera, gurera Bigarren Kafea hartzera Ekain Albite, egunon eta ongi etorri Ekain. Egunon, esker mila. Bueno, oso gauza berezi eta polita iruditzen zait, proiektu bat aina hasieratik nolabait ezagutu eta gurera ekarri ahal izatea. Zaipatzen ari nintzen bezala badaukagu, nolabait logline bat, bueno, gu behintzat, zuke gehiago daukazen oski, baina historia baten bi zertzela da, ezta? Txatar biltzaile batzuk, Lemoizko zentraletik Georgiara, bidean joango direnak eta hor road movie gautiar bat, nun gauz asko gertatuko diren eta ziur nago gauz asko rodajean bertan ere gertatuko direla. Rodajeari espazio asko utzi zalea izan zar orain arte, eta uste dut proiektu honek mikrobik iriki aurretik kontatu diguzunarekin ere, badoela pixka bat hortik, izango dela pixka bat, grabazioak berak hartzen dituen bidei leku egitetik edo ez. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko gonbidatzeagatik, negur bilak egin baino lehen hemen izan nintzen, crowdfundinga irekita zegoenean, eta orain berriz hemen izate, plazer handi bada, beti partekatzea eskuartean dara bilkeguna.
Eta pixka bat, esan dezu bezala, ez? Nik uste dut, naiz eta Negur Bilak fikziozko film luzeak bazuen oinarri handi bat dokumentalean edo benetakotasun hortan, deritzogun hortan. Nik uste dut, hainbeste urte eman genitun zubietan grabatzen pixka bat preso sentitu izan ginela azken boladan. Ez da nolabait, Negur Bilak kontekstu eta garai bati oso lotuta dagon film bat da, ez? 2011ko garai horri eta zubietako herriari, ez? Eta nolabait, nik uste dut, azkenerako proiektuaren edo prozesuaren mugak edo muga horren pixua asko sentitu genuela, ez? Eta uste dut oraingoan bazeola nahia bat, proiektu zabalago bat egiteko, askeago bat egiteko, eta batez ere, ideia oso simple batekin jarraitzeko, pixka bat ikertzen, esploratzen gustoko deten eta degun joera, sinema, estilo hortan, ez? Eta nik uste dut Negur Bilakekin egin genuen ikasketa oso polit bat izan zala nola topatu dezakezun zerbait jada existitzen dena eta zein dar duen hori fikziora eramatea. Eta uste dut oraingo proiektuaren ideiatakoa dela, ideia hori oraindik eta radikalago edo oraindik eta sakonago edo beste bide eta beste espresio batzuk bilatzea, ez? Askoz irekiagoa, askoz ez jakinagoa, gure ideiatako bat beti izan da, sinema iruditzen zaigu oso enkasillatuta dagola, oso markatuta dagola, gidoitik iaia idatzia iristen dala, ez? Eta grabaketaren prozesuak beti gelditzen direla oso nolabait prozesu tekniko baten moduan, ez? Eta nik uste dut hor gurean grabaketak leku hori, indar hori hartzea berriro oso garrantzitsua dela, eta horregaitik ez jakintasun horri lekua egin bertzaio, ez? Eta hor borroka, zinemagilea eta egitura, industria, gauzak nola finantzatu, nola egin, askotan egokitzen da idaztean norberak nahi lukeena, baino gehiago, eta ez alperkeriagatik, hain zuzen ere zuk diozun bezala, beste zine eredu batean sinisteagatik nola dara mazu hori, egin behar dira dosierra, kontatu behar dira gauz asko, oraindik akaso zuk buruan lotuta ez dituzun sekuentziak nolabait paperera jeitsi, eta jakitun gero ez direla erabat beteko, baina nolabait industriak eragiten duela horrez, eta behar dela diru laguntza horiek eta finantzia horiek eskuratu. Sufrimendu handiakin, bi aldetatik, alde batetikan, ez jakintasun berakin borrokan, ze ez gaude ohituta sinema proiektuak ni behintzat edo erakutze diguten moduan ez jakintasunarekin elkar bizitzeko. Orduan hori oso gogorra bilakatzen da, ez? Azkenean ikusten desunean pelikulak gainditze zaitula behin eta berriro pelikularen kontrolik ez dezula, ez? Hori oso prozesu gogorra da, eta oso zaila da eramateko, oso zaila da saltzeko, eta oso zaila da moduan azaltzeko, oso zaila da saltzeko ere komilatartean, ez? Eta orduan, bigarren prozesu horrek laguntzen du, egia esan da, espero ez nun mailan laguntzen du gauzak lurreratzen, baina baita ere, jartzen zaitu kinka moduko baten, non ikusten naizean momentu oro behartzen zaituztela zure filma behin eta berriz egitura guztietatik personaiak, dialogoak, lokalizazioak, aurrekontuak ez dakiz zer mugatzera, ez? Eta nun gelditzen da ez jakintasunarentzat leku hori, ez? Hori da betiko borroka hori eta barruan bi aldetatik sufritzen dute, bi aldetatik baten ez jakin egidalako eta liberian ez dakitelako nola inaurre ez jakintasun hori mantentzeko, ez? Tira, aipatu dugu, ikusentzunezko proiektuak garatzeko gonaldi programa honetan, ikusmira berriaken hautatu zaituztela, 6 zinemagile, nazioarteko zinemagileak denak, esan nuke Euskal Herritar bakarra zuzeu zarela, nahiz eta batzuk baduten harremana, bai Elias Kereje eta zinema eskolarekin, edo Donostiako zinemaldian lanak orkeztutakoak izan eta bar, zer eskaintzen dio zinemagileari programa honek? Zer pentsatzen du badagola orainari garen guztionen hildotik ez, alde eta kontra. Tutoretzak, adituak, zu laguntzeko dagoen jende hori, baina kaso zure prozesuan nolabait, pixka bat tenkatu eta emarian joaten utziko ez duten parte hartzeak ere, esku hartzeak ere badaude horrez. Bai, noski oso laborategian, azken urtetan emandan laborategien proliferizazio honekin, beti nik nire barnean alarma handi bat izan detez. Gu saiatu izan geha proiektua, edo saiatuko geha oraindik ere prozesu hortan baikaude oso laborategi gutxitatik pasatzen, ez? Guk Negur Bilaken bizitu izan genuna guretzat gehiagizkoa izan zen, laborategi, work in progress laborategiak bakarrik izan zen, eta gehiagi izan zen, ez? Orduan, orain gontan, hautatu ditugun laborategiak izan dira
bagenekilako proiektuak enkaja zezakela, eta nolabait proiektuarentzat ez zutela kalterik edo alik eta kalte gutxien eragintzezaketen laborategiak izango ziala, ez? Orduan, oraingoz ikusmira berriaken gaude, beste hainbatetan aurkeztu gara, oraindik ez dakigunak erantzunak, baina nik uste dut ikusmira berriak badala plaza garrantzitsu bat alde batetik, jendeak ezagutzeko proiektua egiten ari dela. Bestaldetik proiektuari balio bat emateko, ez? Ze ez da berdina nolabait ikusmira berriak baliotatutako proiektu batekin iristea, edo bestela ni neu iristean nire aurpegiarekin eta zatea, kaixo, bani joa georgiara emaidazue dirua, ez? Orduan nolabait legitimazio prozesu hortan oso garrantzitsua da, eta gehien bat, olako proiektuak ainarrizkatuak dianean, legitimizatu eta sentitzek beti ematen du babes bat ere, ez? Baina hor ere berriro, tenkatze hori, ez? Ze puntutar arte erakutsi proiektuan, nik adibidez beti sentitu izan dut errespetu handia, logline bat partekatzeko pelikula egin baino lehen, ez? Eta orduan, tenkatze hortan hor ere bada joko bat, nolabait asumitu behar dena, eta industriaren parte gean oro, gean enean, hartatik ere parte hartu behar deuna, eta eman behar dana esku horren zatitxo bat, ez? Laguntzen du zuzendariaren egoa pixka bat lurrera jeisten, logline hori elkarbanatu behar izate horrek. Bai, noski beti, egoan asuntua hor beti atzetik agertzen den gai bada, ez? Eta oso presente dauna, eta seguru nahi deuna baino gehiago, ez? Askotan ematen du ideia badakaunean eta esategatik ideia oso erradikala dela eta munduko pelikularik desberdinen egingo deula, pelikula bere hortan ona izango dela eta ez du zertan, ez? Hor ere badago, beti partekatze horrek ere zure lekuan jartzaitu. Baita ere arriskutsua da, ez lehen esan desu mesela, laborategiak zenbateraino esku hartzen duten, ez dut uste ikusmira berriaken kasua hori danik, eta uste dut horregatik ere hautatu deula laborategi hau, baino kontu zibili berdan zerbait da, uste dut gaur egun ikusten nahi gala film gero eta gehiago, nola bai diala, izenak ez dut bezala, laborategi batetik irten dako filmak, ez? Eta hori oso nire perspektibatik bintzat oso tristea, ikusten dezulako badaola egitura bat, ez? Nik askotan borroka hau izan du nire buruarekin dokumental gintzan, oso lagundudan Iban Garate ekoizle eragile kide izan dut hainbat dokumentaletan, eta Ibanek badu begira da oso zorrotza, oso esango nuke arrazionala ere, eta galdera, zer kontatu nahi dek? Eta askotan ez, zuzendari ego horrek edo dokumentalgile ego horrek badauka joera pentsatzeko dokumentalak bere kabuz kontatu behar duela eta topatu behar duela bidea, eta nik hortan sinisten jarraitzen dut, batzutan ere beharrezkoa da galdera batzuk zure buruari erantzutea edo kanpotik eta maite zaituztenen eta proiektuaren alde ari direnen galdera horiek erantzuteko miseria hori igarotzea, ez? Eta uste dut hori guztia mesederako dela. Aizu, aurreko proiektu aipatu duzu crowdfunding baten bitartez, hemen aurkeztu zenuen, Negur Bilak, filminen ikusgai dago bide batez entzuleok, ezakit primeran plataforman ere badagoen, nik ere ez, badakit nik filminen ikusi izan dut, pare bat aliz gainera, eta crowdfunding bat, proiektu txikia kolektiboa dokumentaletik bazuena, auzolanetik bazuena, ez dugu pista gehiagirik emango. 100 bider eko aurrekontua izan dezake eskuartean duzun proiektu honek. Oso bestelako proiektua da, eta pentsatzen dut gauza askotan oso galduta sentitzeko eskubidea eman beharko diozula zure buruari. Bai, eta hori da ez, orain arte beti aipatzen ongean nik uste zinegile gehienak baduten barne gatazka hortan ez, eta barne borroka hortan, hau da, zenbateraino dimentsionatu proiektua, zenbateraino hasiarazi proiektua, gero hori itzuleran ez etortzeko kontrara ez, askotan ikusi izan dugu proiektu askok, ekoizpen aldetik aukera izan dutenak ahazteko, gero hori proiektuaren kontra itzuli dela, ez? Nik uste dut hor, beti bagaudela tentsio moduko baten, ez? Eta beti bagaudela kinka moduko baten, non inoiz ez dakizun ia egiten ari zean hori proiektuarentzat onena dan edo ez, ezta? Orduan, tensio handiarekin, baino baita ere nahi handi batekin filmak izateko baliabide batzuk eta izateko errekurso batzuk, bagian Negur Bilaken auzolan horren esker, izan genitun errekursoak orain ez ditugunak, ezta? Eta baita ere, nolabait, soldatat duinak ordaindu izateko lan egiten duten guztia, eta gure ikasle proiektua zanenean, hainbat produkzio lizentzia onartu genizkien gure buruari orain ja beste goera baten kokatzen ganak. Eta uste dut hori ere garrantzitsua dela, ez? Asumitzea zer ekarri dezaken horrek, eta erabakitzean horberak ze puntutan kokatzen den. Zaitu iruditzen inorrek inkonstienteki bukatzen dunik film bat dimensionatzen
sobera handi gero kontra itzultzen zaiona, ez? Azkenean, badago arrazoi bat edo beste bat egiten zaituna autu hori hartzea, eta gero jakinda autu horrek, agian bere alde txarrak izango ditula filmaren kontra, edo filmaren alde, segun ze perspektibetatik ere, ez da hor... Bueno, hasieratik jakitea, ez, dikotomia horretan murgiltzen zarela, ez da gutxi, uste dut, ematen duela neurtzeko gaitasun minimo bat, ez? Aizu, badakite gaur goizean aritu garelako, bueno, hainbat audio elkar banatzen, eta pixkat, galdera pareat egin dizkizut, eta aritu zaretela azken urtean hainbat froga egiten formatuari dagokionez, eta bar, formatu aipatzen duzunean uste dut, ez zarela aspect ratioari buruz edo, gehiago zen materialekin, nola, badakin neurbilak, okerrez panaiz 16 milimetroko kamerarekin osatu zenutela, ideia hori daukazue, zeluloidea buruti pasa zeizu, 35 milimetro alegia, zer daukazu buruan, zer esan dute frogek, nola zaudete alde hortatik? Polita izan da, ze prozesua, akiraren prozesua ez izan, filmaketa batzuk egin genitulako. Etzan hasi ideia batetik, etzan hasi personaia batetik, etzan sortu guk Lemoizko zentral nuklearen espazioarekin nolako liluratzen moduko bat genuen, eta orduan erabaki genuen espazio hori grabatu nahi genuela, ez? Bueno, hau ez da guztiz, supongo legala izango baina. Espazio hori grabatu izateko oso garrantzitsua esan guk gauez grabatzea, ez? Inork gu ez ikusteko. Arazo bat sortzen zan hor, eta arazo horrek izan zuen bihurtu zen pelikularen indar gune handienetako bat, ez? Eta nik uste horregatik handala polita prozesua horrela aurrera eramatia. Eta nik aspalditik banun gogoa film bat gauez grabatzeko, ez? Bere nagusitasunen gauez izango zana, ez? Eta orduan batean topatu ginean, arazo batekin da zan, orain arte erabili genituen kamarak ez zutela gauez grabatzen, ez da? Ez pasan argiztatzen, eta klaro, guk momentu egoera bietan ezin genuen argiztatu. Beraz behar genuen dispositibo bat utziko gintuna grabatzen, ikusten, ikusiak izan gabe, modu batera, ez. Eta orduan hor, nolabait, Zubietarrak behin da berriz gauza asko erakutsi izan dizkiaten bezala, oroitarazi nintzen, ere Zubietako iztari lagun batzuk erabiltzen zituztela gaueko bizion IR antiojo batzuk, ez da. Eta orduan eskatu nien, lortu genitun, eta horra ziginean grabatzen prozesua, ez. Eta orduan patien ikusi genuen irudi hori hasieran guztiz inkonstientea edo guztiz inolako helburu espezifikorik gabe, ikusi genuen mundu bat irekizala gure aurrian, ez. Eta gaua grabatzeko gaitasun oso urria duten antiojo hauek gure realidadea erakusten zutela teknikoki modu oso imperfektuan, ez. Baina aldi berian imperfekzio horrek basun edertasun bat, basun gauza berritzaile bat, basun aire fresko bat, basun irudi, konbokatzezun irudi berri bat, orain arte oso leku gutxitan ikusi izan dauna, ez? Agien kamera termikoena bai gehiago jarri da modan, baina modu hontan nik uste dut guk topatu genuela zerbait, guretzat oso berritzailea izan zena, ez? Tarduan segituan ulertu genuen, irudi formatu hori ere, nolabait filmaren parte, ez zala baizik eta filmaren zati fundazional bat bilakatu zala, eta orduan zentzu hortan filmean ere, beste formatu tradizionalago ez gain, izango zala, ez da. Beraz, hoi ez gain ere izango da, bai. Eta, ulertzen bukatzeko, antioju sistema horiek lentearen aurretik okatzen dituzue? Edo nola egiten duzue prozesua? Ez, horiek badia justo antiojo espezifiko batzuk grabatzen usten dizutenak. Ados. Bai, irudi digital oso kaskar bat, baina kaskartasun hortan badute edertasun ikaragarri bat. Eta oso polita da, justo guztien dut irudi horrek dialogatzen dula aurten ateradan film eder batekin, Georgiarra dela, kasualidades. Izena duna Dry Leaf, Alexander Koberitze zine zuzendariak egin duna. Eta film hori dago grabatua Sony Ericsson batekin. 2006, azpistak oso engize urtetako Sony Ericsson batekin, ez. Eta hor, nolabait, horrek dialogatzen du, baita Jon Sansoren hainbat filmekin, eta hor deitzen zaiez irudi imperfektuaren manifestua ditzen diote, nolabait, zentzu baten. Eta ez handikeriatik, baina bai, nolabait, irudi imperfektuaren manifestu hortara atxikituz ere, espero dut gure filmak nolabait ere ideia hori konbokatzea. Aizu, aipatu duzu Georgia, Georgia izango da road movie horren jomuga pentsatzen dut, edo bintzate hori da loglainak momentuz kontatzen duena. Gogora etorri zait, Georgiarreko produkzioa duen pelikula bat, Txaika, Miguel Ángel Jiménezena, Donostiako zinemaldian estrenatu zen, 2012 urtean, urte batzuk igaro dira. Kasualidadea, orain txeburratu zait, baina entzuten ari garen Xavier Severioren disko honek,
badu lotura bat pelikula honekin, eta hain zuzen ere Pascal Gainek egin zuen soinu banda hori, eta biolinak Mikel Arpak eta Xabi Zeberiok grabatu zituen. Eta gogoan dut, zinemaldiko pelikula osteko solasaldi hartan, zera Miguel Ángel Jimenezei galdetzen ziotela, xiet prozesuagatik, eta esaten zuen, joan zirela, iaete batzuk Kazakstanera, Georgiatik Kazakstanera pasa zirela, historio bila. Berak garbi zuela buruan ze kontestu estetikoan edo nahi zuen pelikula ora osatzea, baina historioa etzuela, eta orduan haren bila joan zirela, eta han topatu zituzten hainbat historio gerora, eman zietenak aukera gidoi hori josteko. Badakit zuen plana oso laizter 31 eguneko autobidaia bat egitea dela, Georgia nuntzabiatuko zaretela Euskal Herritik. Historioa dagoeneko paperean badago, baina uste dut historio asko bide horretan ere, lokalizazio baino gehiago izango den horretan akaso topatu nahi dituzula, ezta? Bai, azkenean, esan dizutena ez guk, pixka bat, egin genuen irakurketa Negur Bilak amaituta lantaldearekin eta jarraitzen duen lantaldearekin Negur Bilaketik akiran izan zen, azkeneakorako muga fiziko horiek utzi gintuztela pixka bat pixutxu, edo nolabait hankamotz gelditu ginala 3 urte espazio eta kontekstu baten inguruan solastu nahian, ez? Eta orduan, ideia sortu zen, bidaia baten ideia espalditek egon bazan ere, sortu zen nolabait, egin behartzala bidaia bat, asko pentsatu gabe nora, asko refleksionatu gabe nora, arrazoiak argi eta garbi jakin gabe nora, baina egin behartzan bidaia bat zala, ez? Eta nik uste dut hor badaula ekintzaren indar bat. Eta ekintzaren indar inkonstiente horrek bultzatzen gaitula guri zerbait bilatzera, bidaia egin arte jakingo esteguna zer dan, ez? Eta orduan, arraroa badirudien arren, naiz eta nik badakidan edo aurre ikusten dudan edo intuitzen dudan, badauela 11 arrazoi gure filma Georgiara iristeko kontestu moduan balio dutenak, oraindik ez ditugu topatu, ez? Eta utziko dugu bidaia izan dadin laguntzen gaituna arrazoi horiek topatzen. Ez da orduan, badago inkonsientzia bat, baina badago impulso bat, badago indar bat, eta badago baita ere intuizio bat esaten diguna bide hori eta bidai hori egin behar degula filma topatzen jarraitzeko. Akira ari da lantzen, ekain albite, oso sorkuntza prozesuan dagoen pelikula bat. Otsaiaren rialdean gabiltza, Donostiako zinemaldia irailean izango da. Datorren urteko Donostiako zinemaldirako urte terdi pasatxo geratzen da. Hori da gutxu gara bidea, ala are luzeago, ari zara pentsatzen film honen rodaje eta rodaje osteko muntaia amaiera. Badituzu epeak zure buruan gutxu era bere udikatuta? Gure zinemako industria hontan gaitz handi badakagu, ez, eta da, sorionez edo sasitxarrez ez dakit diru laguntzen menpe bizi gehala, ez. Orduan nik uste dut, guk badegu impulso bat, guk badegu indar bat, saiatuko geana diru laguntzen egutegiak ez neutralizatzen. Orain aipatu esan bezala bidea egingo dugu beharra handi bat zalako gure artean filmak behartzuelako, naiztagian produkzio egutegi konbentzionalen egutegi baten ez guztiz bat etorri, baina guk sentitzen genuen ala behartzuela, baino baita ere badakigu dela proiektu handiago bat, errekurso gehiago behar dituna, orduan instituzioen diru laguntza hori bere behar duena, eta orduan berriro tenkatze hortan ibiliko gara. Espero dugu, dena ongi baldima dijoa, datorren urte hasieran filma grabatzen jarraitzea. Irudi batzuk ja grabatuta daudelako. Hori txamarezun, lokalizazio bidai ontara kamara dara mazue, gauza batzuk grabatuko dira. Hainbat kamara desberdin badara matzagu, eta espero detaietako asko filmean gelditzea gero. Hori ere polita da, ez dakigulako ezer gertatuko den, eta ez dakigulako grabatuko egun ezer geldituko den, egin dugu grabaketa desberdin batzuk, lemoizeko hauek, egin ditugu beste grabaketa batzuk, 16 milimetrotan ere, analogikoarekin hainbat personaia desberdin probatzen, hainbat eszenatoki hemen Euskal Herrian probatzen, eta espero dut hor grabatutako irudiak ere gelditzea. Izaten ari da prozesu bat, askoz gehiago puzzle baten modukoa.
ezain lineala, eta hori ere polita izaten ari da, bueno, bere burua ustea ere badakar, baina polita izaten ari da, irudi bakoitzak badulako natura, energia, esentzia oso desberdin bat, ez? Eta hori bizitzen dalako, grabatua izan den kontekstua desberdina delako, ez? Idazketa prozesuan gauzak irikita uzten direnean, rodajeari, grabazioari uzten zaionean, narratiboki pixu bat, muntaiari ere asko uzten zaio. Muntaiak beti du pixua, gidoian, esango nuke, norbaitek prozesu bat horrela planteatzen duenean, zinema, ez da konbentzionalismo, zinemaren konbentzionalismoetatik ies egiten duenean, prozesu guztiek hartzen dutela bizitza handia. Kasu honetan, lokalizazioak hartzen du narratiboki pixu bat, rodajeak hartuko du bat, eta muntaiak ere bai. Hau, bueno, oso prozesu komplexoa da zentzu horretan. Bai, eta gainea, esango dizut gehiago, muntatzailea da Negurbilaken muntatuzun pertsona bera, eta ikaragarrizko... Nortzen muntatzailean? Edu Romero, izeneko, bueno, gurekin hasieran kolektiboko ikaskidetako bat, eta bera muntatzaile dana, eta gehiago esango dizut, badaramagu azken 9 hilabeteak grabatu ditugun irudiak montatzen, eta ez da modurik akordio batera iristeko, ez da? Eta orduan hori oso prozesu polita izaten ari da ere, ja uste dut biak nekatzen hasi gala bata bestiakin diskutitzeaz. Eta horrek egiten du, pixka amore emate horretan... Claro. Baina baita egiten du ere galdetzea filman inguruan, ez, momentu oro, eta galdetzea grabatuko dugunan inguruan zer izango dan, zer falta dan, ze orain ditugun irudiak oso inkompletuak dira, ez? Eta orduan ez dute bere hortan oraingoz ezer borobilik kontatzen, ez dute intentzio horrekin grabatuak izan ere, baina galderasko mai gaineratzen dituzte, prozesuan ikertzen laguntzen gaituztenak, ez? Eta hor gabiltza burruka etengabe bat edutan ere artean, baina ari gai hainbat akordiotara iristen da hainbat gauzatxo montatzen ja pixkanaka. Lausotasunaren zinema honetan beste faktore bat, aktoreak, nolabait auto-aktoral hori ere, badela pixka bat ezoikoa. Aktore profesionalik gabe osatu nahi duzu pelikula hau, naiz eta berriro logline horretara jota, berriro deskripzio labur horretara jota, bi pertsonaia protagonista xamar badauden. Bai, bi pertsonaia protagonista izango dira, ziurrasko georgiarrak dianak, eta ziurrasko hemen Euskal Herrian bizi dianak, eta badakau harreman handia hemen Euskal Herrian bizi den Georgiako komunitate batekin, eta horrari gea gure ikerketa lanak egiten, gure prozesuak egiten haiekin ere ikusteko zer atera daitekeen hortik, baina, bueno, ez dakit, nire pentsatzeko moduan edo filmaren pentsatzeko moduan ez dago oraingoz behintzat leku handirik aktore profesionalek parte hartzeko, ez da, eta arrazoi, honek emango luke ikaragarrizko diskusio batentzat, ez da ezer daukatenik personalki aktore profesionalen kontra, baina iruditzen zait film honek dun esentziagatik eta naturagatik behar duela, agian antzeko egoerak bizi izan dituzten pertsonak izateko, edo bidaian beran topatu ditzakegun pertsonak izateko, ze nik beti sinistu izan dut, eta usten dut gure kasua mintzat Negurbilakekin ikusi degula, sentitu degula eta bizitu izan degula, aktoreak munduan zehar badaudela milioika, ez? Batzuk formatuak diala eta beste batzuk ez. Eta horrekin jokatu behar da ere, eta jakin behar da, hartzen duzun autoak ze alde onditun eta ze alde txar ditun ez. Baina badago zerbait niretzat ez aktorekin edo aktores profesionalekin lan egitearekin oso ederra dena ez, oso berritzailea dena, beti nolabait harritzen nautelako ez. Beti badute zerbait, zinemaren ulertzearekin ez du nahi inongo zerikusirik, orduan naizta eman hori kontrako zerbait dan, gero pantailan bilakatzen da nolabaiteko altxor magiko moduko bat, ez? Eta nik uste zinemaren helburua ere hori behar dela, ez? Altxor hori, magia hori harrapatzen saiatzea. Magia horitako, bueno, ale batzuk edo topatuko dituzue bidaia honetan, nolabait lokalizazio, scouting, bilaketa bidaia honetan, rodajeak kronologikoki visualizatzen duzu? Bai. Road trip modulan, Euskal Herritik atera eta Georgiaraino. Gure idea da, filmak badu zati bat hemen Euskal Herrian, gure idea da lehengo grabatzea road tripa, eta gero grabatzea hemen Euskal Herriko zatia. Baina road tripak izan behar du bere bideia kronologikoa, eta izan behar ditu bere egunak, bere nekeak, bere loak, bere aserraldiak, bere maitasun momentuak, eta guztiak horiek izango dialako filma egituratuko dutenak, ez da? Beraz, begizuloa ere, bada, autu estetiko bat kasu honetan. Latza. Entzuleok,
ezer kontatu gabe zenbat gauza kontatu daitezken pelikula baten inguruan, Ekain Albiterekin, ari gara ikusmira berriak sailean, ikusentzunezko proiektuak garatzeko egonaldi programa horretan hautatu dutelako. Gala Hernández, Rod Javerías, Inés Nunes, Valeria Hoffman eta Kabignen, zinemagile, nazioarteko zinemagileen artean, 6 izan dira, eta Akira izeneko road movie gautiarrau osatzeko bidean da. Honek esan nahi du hilabete batzuk itxaren beharko dugula pelikula honen inguruan gehiago jakin eta gehiago bizializateko, baina momentuz prozesuak berak erakartzen gaitu eta prozesu honek asko erakarri gaitu. Bidaia hon, literalki segituan hasiko duzun horri dagokionez, literalki dagoeneko hilabete batzuk atzera hasi eta urte terdi barru bukatuko den horrekin, eta baita rodajeko bidaia horrekin, rodaje bidaia bat horrela egitea, ustut, badela oso ausarta eta eraberean eromen puntu batek ere behar duela buruan, baina bidaia hon hiru prozesu horietan. Esker mila gomidatzeagatik eta placer bat hemen egotea beti bezala. Entzuleo, gaitortzak egiten hasita Xavier Zeberi hori, bere pause disko hau uste dut goitik bera gozatu dugula, batzutan aurrean eta bestean hor atzean, eta Gravitate Zero kantonekin egingo dugu urrengo minututxoa, Inauteri giroan pixka bat murgildu eta gaurko saioa agurtu aurretik. Geratu zaitez hemen, Naiz Irratian, Bigarren Kafean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Entzuleo, Inauteri giroan murgilduta gabiltza, naiz eta esan da bezala azken minutuetan, beste giro batzuetan ere aritzeko, lekua egin diogun gureari eta saioari, baina goiurik gaur astelenita da Tolosako Inauterietan eta jendari begirare jarri beharko dugu, jakin dezan entzuleak ere, ona hurbilduz gero zer topatuko duen. Lehen aipatu dugu gaur umeen eguna zela, ez du izen hori ofizialki, baina gaur egia da isialdi taldeek beraien dantzak eta beraien mozorro erakustaldiak egiten dituztela, eta oraintxe 11etan hasi dira, pentsatzen dut hasiko zirela, bakoitzak bere leku hartuta, dantzak erakusten, beraz, oso interesgarria izaten da, ikusteko, isialdi talde bakoitzak, erabakitzen du zertaz mozorrotu nahi duen, eta hori dago bortxe, etortzen den guztiarentzat ikusteko moduan, ze hasi dira ja, baina, egun guztian zehar egongo dira dantzan, beraz, hori adibidez daukago nahi, nigo. Gauza gehiago jakin egitezu? Bai, noski. Ohikoa den kale jira txarangekin zezen plazaraino. Hori izaten da Inauteritako klasiko bat. Txarangen atzetik, saltoka, kantuan, pozik, ederra izaten da, beraz hori ere ikusteko aukera izango dugu.
Eta lauterdietan hasita, bigantxak, zezen plazan, badakizu, hortxe baita ere oten dela txaranga giroa eta dantzarako zoragarri, baina ez baduzu zezen plazara joan nahi, joan Isabelita gunera, Londegi plazan, eta bertan Oizeder Maio eta Oian Bega egongo dira, musikarekin arratsaldea girotzen, edo txosnagunean kontzertuak egongo dira, adibidez Muxutruk erromeriarituko da, gauza gehiago baita ere noski, eta 7 zergausian dantzaldia txarangen eskutik. Horren ondoren 8 joan nahi balin baduzu Isabelita gunera Ziko Clown Zozongoren antzerki piroteknia eta perkusio ikuskizun ibiltaria ikustera, osatu duzu eguna, eta gauean kalezkale txaranga gehiago. Eta gainera, bihar kontatuko dizuegu, ez lehenguan kontatu genuen, nola egin dezakezuen txarangak non dauden jakiteko Tolosako inauterietan, baina kontatu dugu, jada. Beraz, entzuleok, badakizu aplikazioan sartu eta... Eta herri eta entzun ez duenarentzat. Hori da. Baina gu bagoaz entzuleok oraindik asko geratzen zaio inauteriari gozatzeko eta guk gaurko ondo dugu bihar aldugun moduan etorriko gara zuekin goizteko 10:05 kafe hartzera informazioaren txanda oraintxe naiz irratian zaindu asko agur agur. Keep calm and bigarren kafea.